Tira, eta saioaren bukaerara iristen ari gara, eta ikusi dezakezu emakzela, bakarrik enago oraingo honetan, Urtzi Urkizu Berriako kazetaria dugu hemen, kaixo Urtzi? Bai, kaixo. Ikusten zaitugu beste ataletan ere bai. Eta Ander Makazaga, zinea.eusetik datorkigun kritikaria, zer moduz? Aupa, osondo, eskerri asko. Ongi, Ander. Bai. Ez dakit konturatu zareten, baina nik esanen dizuet. Hemen teknikari lanetan, erdi Nafarroa Berakoa eta erdi Xuberoarra den Joana dugu, gero Lapurditik Eki datorkigu, Arabatik Lara dugu, Urtzi bera Gipuzkoarra, ni Naparra, eta bain Ander, Bizkaitarra. Gernikarra, bai. Oh, ba, hori, Gernikarra, Bizkaitarra, bai. Ia dena gaude, Urtzi? Bai, bueno, edabideen elkarlanean seirak bat gara. Egia da? Bueno, hemen zazpiak bat. Bai, eta hemen zazpiak bat. Bueno, ez gara horretara etorri, eh? Pixka bat zinearen inguruan arituko gara. Hasiko naiz, egun osoan zehar gabiltza dantzaren inguruan, Telmo Esnal hemen izan dugu, prentxaurrekoan izan gara. Nik ez dut zorterik izan, baina badakitzuek atzo prentxaurreko emanaldian egon zinetela. Esan berkau diazu, eh? Dantzaren inguruan zer daukazu esateko? Bueno, ba hori da, zuk esan duzun moduen, atzo gabaz ikusi genuen dantza, eta niri egiz esan da piloa guztau biaten. Bat ez bezalan erabiltzen duen zuzendarisek dantza bera hizkuntza moduen, ez da? Esan beharreko gauzak transmititzeko, eta hori, azken finin hori. Protagonista nagusia dantza bera dugu orduan. Bai, bai. Bere dantzaren bidez kontatzen du istorioa. Bai. Bai, hori da. Urtzizu? Nik esango nuke, zinemaz arago doan artelan bada. Bai? Bai, bai, da dantza hor pantailan eta ez dakite harrituta eta baina harridura ederra izan zen atzo disfrutatzea dantza film horretaz eta ba, soinua ere ikaragarria da, sartzen zara benetan hor dauden azpiko nolabaiteko dantzaren bitartez sartzen zaizkizun historioietan eta lokalizazioak ere ikusten da oso zaindua daudela, jantziak oso fina eta bai, iritzen zaite gero abenduan areto komertzialetara iristen denean egon daiteke beldur pixka bat zenbait ikusle ba itzi gabeko filmatera jongoterian edo ez, baina nik behintzat gomendatuko dut, biziki gomendatuko dut film hori ikusteko, ze esan bezala artelan oso ederra iruditzen zait. Bai, nik azpimarratu nahiko nuke, berak esan duguna, jantzizen kontu, ebe bai, ezta? Euskal dantzak dire, baina ez toaz euskal... Oiko tradizioko jantzizekin jantzitzen. Da horrek unibertsalizatu ditzen dagoa purtzuet, ba, kontatu nahi dauen historioa. Da hori oso interesgarri iruditu jate. Urtzi, irakurrizut, Harribitxi bat utziko digula Telmok obra honekin. Bai, bai, nik esan nuke baietz. Bai? Horre luzaroan galdituko den Harribitxi bada. Eta agian pena pikin badaukat, sail ofizialean ez dela leian sartu. Claro. Lehi azkampo, eta agian zaila zen, baina ez dakit, nahiz eta historio bat kontatzeko modu ezberdina izan, gero gelituko da, azken finean, zinemaldi honetatik sari, bueno, agian Irizar sari ere azizak, hori bai. Bueno. Baina hori aukera bada. Baina behintzat, Palmares ofizialetik kanpo gelituko den film bat dala badakigu, ez dalako beste pelikulekin lehian, eta iruditzen zait, badala garaia ere, horrelako proposamenek ere izatea aukera lehiatzeko beste pelikula tradizionalago edo ohikoagoekin batera. Bai, guztiz ados nahi. Nik uste dut, sail ofizial baten be bai, era honetako ekoizpen ausartak bai, sartzen hasi behar dela Donostia Zinemaldiz, eh? Adibidez, Kanesen, bueno, beste kontu bada, baina Godarden filma jarria aurton sai ofizialien, eta itzen da Kristolako batakazoa, holan esatearen. Asmatu dabe bertan, sari berezi bat, berari bakarrik emoteko. Baina ikus dut, konparazio antzeko bat egin leikela ez zuzendari aldetik, Godarrek laro eta ma pik urte dekoz, da ibilbide oso luze bateko batzitik. Baina bai produktuen kalitatien eta ausardi zen. Eta beste zinemaldi batzutan izan dezake ere esan duzue areto komertzioetara abenduan iritsiko zaigula, abenduaren 21ean okerrezpa naiz, bai. Baina beste ibilbideren bat, beste sariren batzuk hemen leian aritzeko aukerarik ez duenean? Ba, egitzen da ez dakit.
denbora gutxi da, bueno, ikusiko bai. Dugu ze zei bilbide egiten duen, ze jasotzen duen, usta bintzat, orain publikoaren ere jasoko du bintzat. Bueno, bai, bueno, atzo, azken gauza bat. Bai. Atzo, manaldisa amaitzu zanien, txalo zaparrada batek hartu eban publikoak. Bai, irrintzilepe, bai, entzun ziren, eta oso momentu unkigarri zitzen zan. Bai. Bai. Ahi ze pena hor egon ez izan, baina bueno. Donostiako zinemaldian gaude, baina zu beste zinemaldi batzutan ere egontzara, Veneziakoan ere egontzara. Bai, bai. Aste pare bat, oso indala, aste pare bat. Orain bai. Dela aste pare bat, oso gertu daukazu, ze alde daukagut, ze berezitasun daude? Venezian dinezu? Bai. Berezitasun handizena da, nik uste dut, Donostiako zinemaldize zerrendan azkena dela. Abai? Azkenetarikoa dorduen, heltzen jako nusta ez dela, igual horren horren deigarri ze zuzendari izen alde, igual izenen aldeetik edo. Uh-huh. Baina nik uste eta urtengo zain ofiziala nahiko potente joango dela. Gainera, bueno, dekon beste berezitasun bat da, oza, zinemaldizek, Veneziako eta Kanezeko pelikula esanguretzunak ikusteko aukera deko gule perlak zailen. Hori ere egia da. Datozkigu ja beste bentaja, batzutan. Bentaja bat bada, bai. Baina zuk esaten duzunaren aurrera, data zaldatuko bagenu, agian beste kartele bat izan genuke? Ez, gaur egun ja ez dut uste. Ez, ja badu ja bere... Bai, Veneziak eta Kanesek eta beste ibilbidea luzago bateki, mm-hmm. Baina, borrokatu behar da, bai, guk amendeko gugun zinemaldi honetan, bo, honen alde, bai. Esan, bai. Urtzi, nazioarteko zinemaldietan, Donostikoa ezagutzen duzu, besterik? Ez, horrengoz ez, baina itxaropena badaukagun, noiz bai, baizkoteko, ari gaten batera. Inoiz ez dakigu, zer gertatuko zaigun bihar, edo noragoa zen bihar. Bueno, joanen gara, baina zu egon zara Donostiako zinemaldiko inaugurazio ekitaldean. Han egon zinen? Han izan nintzen. Eta? Ba, ondo, parrere egin genuen, eta, bueno, nagore aranburu aritu zen euskeraz, bakarrizketak eta egiten, eta oso finaritu zela esango nuke. Beti bezala bikain, ez da? Txalo gehiago zeuden, gaztelaniazko espitzak zeudenean, baina, bueno, guk euskarazkoi gehiago ingenien. Nagoreri txalo gehiago ingen iztion, bai. Inaugurazio ekitaldean egon zinen, baina inaugurazio ekitaldia eta gero beti festatxo bat ere egoten da. Ez dakit horre egoteko aukerarik izan zenuen? Bai, han izan nintzen. Bai? Bai, eta oso ondo. Urrengo goizean ez hain ondo, baina bai. Urrengo goizean, bueno, gaueko kontu guzti hoien zama eraman behar. Bai, baina... Baina nik badakit fin hemen egon zinela urrengo goizean ere bai. Bai, hemen nintzen, baina bizitzak alako gauza ditu. Eta denerako tartea aurkitu behar da, lanerako, divertimendurako, pelikulak ikusteko, eta, bueno, ba, ardurei heltzeko ere, bai. Zurekin bat nator. Pelikulak ikusteko esan duzu. Zer da ikusi duzuena orain arte, Donostiako zinemaldi honetan, Anderzuk? Ba, zai ofizialean ikusi dodaz batez be nioz esan. Gehitzen guztu bat esenak izan dire El Reino, Rodrigo Sorogoyenena, eta Frantziatik etorri dan Philip Garrel zuzendarian semeak zuzendutako Lon Fidel. Mm-hmm. Eta bi hoiek gustoko bai, eta gomendatzen dituzu. Bai, horrek orain arte ikusitakoatatik, nik uste dut, zuku gehitzen atara aldiren filmak direla. Uh-huh. Eta ikusteke dauzkazunak zer ikusi nahi duzu? Bueno, ba In Fabric, uste dut bizar joango naiz ikusten. Uh-huh. Eta Angelo be bai ikusteko gogoa dekot. Ez dut askorik irakurtzen pelikulei buruz, ba, bertan zinemara joan da bertan zuzeneko esperientzia hori aukitzeko, ez da inungo influentziari barikuteko, da horregaitzik, ba... Aurrerekariri gabe bai, joaten zara, ez da? Zu bai, jaso ba, eta gero. Zuzendari ze ezagutute, igual, uh-huh. Eta da aukeratzen dut gutxi gura bera ze filmen nahi dudan edo zeinekin testa dut eustan. Ongi. Eta urtzizuk, zer ikusi duzu, zer izan duzu gustoko? Ba, euskal produzioen artean, Mudar la piel dokumentala oso bai. Berezia irikusten zaidan. Bai, zuk ere ikusten du? Bai, ikusten duan egitzen, bai. Bai, horre, ba, etaren eta gobernaren arteko bitartekari bat, enda protagonista, eta batez ere, ze harreman daukan, ze adiskietasuna, CNI-ko Espainiako Zerbitzu Sekretuetako espioi batekin. Eta, gainera, historiori kontatzen du,
bitartekariaren alabak. Hori da, hori da. Eta bai, horrek dokumental horrek inauguratu zuen Zine Mira saila, kubo txikian eta bai, iruditzen zait oso lan interesgarria dela eta gero gainera nola lortzen duen nola lortzen duten Ana Schultzek eta bere zuzendarikideak ematea buelta historiari zailtasunak zituelako topatzen dituzelako grabaketetan aurrera egiteko zailtasunak, baina oso bai, oso modu inteligentean eta egokian ematen dio gero amaiera historia horri. Ikusi duzu ere margolaria, ikusi bai, zenuen, ezta? Bai, margolaria. Eta? Ba oso ederra baita ere. Bai, Oier Arantzabalek hemen izan genuen, Oier? Bai, sekulako lana egin du eta Mikel Urdangarinen munduaz aparte bada historia unibertsal bat eta iruditzen zait nazioarteko jaialditan ere bere, bueno, oihartzuna izan dezakela eta proposamen oso interesgarria margolaria du gabe. Eta ikusiko duzunik zer daukazu hor zure zerrendan? Badidez, astazkenean Vitoria 3 de marzo filma ikustea joango naiz eta badaukatuko gaundia baita ere Black Is Beltza ikusteko ostiralean animaziozko filma. Gainera izango ditugu hemen Fermin Muguruza eta Beñat Beitia pelikula hitz egiteko eta ea zenbaten duen Black Is Beltzak. Oso ongi. Ander, bai. Kritikari bezala aurkeztu zaitut. Bai. Eta jakin gainera jakin dut zinema kritikako masterra egina duzula. Hori ikasi ere egiten da. Bai, gaur egun ja Madrilen egon zinen. Bai, Madrilen egon az, urte osoa, EKM eskolan, kritikako masterra ikasten, bai. Eta gaur egun danetarik ikasi alda. Nik uste dut hori oso ondo dauela, ze bertan zine eskolan, orain Elias Kerejeta zine eskolan bai antzeko. Ez da master de berdine, baina komisariotza eta holako masterrak bai azkenien beharrezkoa dire, ezta? Bestelan jentiek bihar izan bateko, nahi bateko, ikasketa jakin batzuk burutu nahi deuz, baina igual oin arte ez du eukin aukerarik, ez dagoen deialdirik edo masterrik. Da apurke bagoa zapurtzuet, beti espezializazio horretara ez da. Geroz eta gehiago jakin, geroz eta beldur gehiago dizuete zinegilek? Ez dut uste. Gero eta profesionala guazarete, ez? Ez dut uste. Gauza honak ere esaten dituzue, alderdi honak ere, bai. Bai, bueno, azkenin kritika bat egitea ez da zure iritzia holan talkoale emote, ez da azkenean aurrek analizi bat, pelikulen analizi baten behar duzu, eta hortik abiatute, ba, zuk esan dako guztitzea arrazoitu behar duzu, ez da guztau inate, ez jate guzte, ez da aur geratzen. Ara joan behar da. Horretako batez behar denbora behar da. Osa, pelikula bat ikusi da segitzen kritika eta itzi oso arriskutu izen leike. Claro. Denbora bat hartu behar da, bai. Digeritu? Bai, digeritu, hausnartu. Bai. Zuzendariari buruz irakurri, bere aurreko lanak. Eta, oso gibi. Ez da bateko lan bat. Osa, pentsa behar da. Oso gibi. Lan handia dago latzean, bai. Bueno, bikote? Zuen eserleku hauek nahi baduzue, zuentzat ere beste egunen batean libre daude, zuek ikusi. Guk plozarren hartuko zaituztegu. Eskerrik asko, tortxagatik. Zeuri. Eskerrik asko. Izango dugu elkarren berri ez ziur aski, ez da? Bai, nik uste dut bai ez urtzi. Bueno, eta zuei ere agur esateko momentua iritsi da. Badakizue beti Euskal Herriko ekoizpen baten irudiekin uzten zaituztegula, film baten trailerarekin, eta gaurkoan ikusiko duguna, David González Rudiez zinemagilearen La noche nos lleva filma. Gozatu eta Zinemaldion.